Jautar kolek bere harima berezia zuen, eta horixe utzi zigun, ostoertzetako tanta iduri bere bertsoetan dardarka. Barnean zituen atxekabe eta pozak adierazteko erabili zituen irudipenak, egokiak, nareak eta adikorrak ziren oso. Haren adimen argiak sorturiko gogo eta burutapenak, herritar asko ez jakinak berak ere nahikoa erraz ulertzeko modukoak. Etzen bertsolari mailako, ez poeta iluntzale. Bai ordea bien arteko euskaldun olerkari jator, gauzak ederki adierazten zekiena. Lorategian sartu nintzen behin, udaberri goiz batean eta arrosa gorri mardul mardul bat zegoen lore tartean. Intza tantazko koroi ederra dardarka buru gainean, arro eta tente, zoragarria, erregina baten antzean. Erregina baten antzean zegoen arrosa mardul arroa. Nire behatze zebaki nuen eta hiltzen egarrez gaixoa. Usaindu nuen ase arte bere usainaren gozoa eta zubi goitik ibai gainera bota nuen loretsoa. Etxe aldera pozez nindoan bitartean, odo liturri bero bat neukan behatzean. Horra hor, bizitza lorategiko baratzean gerta idena dena pozatxe ondorean. Oinaz iturri eta arantza zorrotzak bihotzean.